Arratsaldeon, egunon, ez dakit noiz ikusiko nauzuen, baina dena dela badakizue. Kaixo, Gorka Palazio naiz, Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea, eta irrati eta telebistako informazioaren teoria eta teknika izeneko asignaturako nire ikasleentzat gauza batzuk aipatuko ditut ondoren. Kasu honetan, lehenbiziko ataza zein den, ataza edo ikaslana nola egin behar duzuen azaldu nahi dizuet. Top zazpi izeneko atazan, hiru gauza egin beharko dituzue. Lehenbizi eta balorerik gehien daukana, ehuneko erdia zehazki, ehuneko 50 hartzen du honek, top zazpi izeneko zerrenda egin beharko duzu. Hau da, asignatura honetan baliagarrienak izan daitezkeen ziberguneak aipatu behar dituzue, zerrendatu eta arrazoitu bi lerrotan zergatik. Beraz, URL-a edo helbidea ipini behar duzue, baliabide bakoitzaren helbidea, zibergune hartuko dut kontutan, baina baita honako gauza hauek ere, berritasuna, edukiak, zenbatasuna, kalitatea. Beraz, pertinentzia esaten dudanean, ikusentzunezko esparru horretako asignatura denezkero, ipintzen badiazue, prentsa testuzko, prentsari buruzko baliabide bat, argi dago ez dela izango oso pertinentea, eta beraz, kalifikazioa ez da horren ona. Ziberguneak. Ez holan batean egin bilaketa bat Googleen bidez, eta topatzen dituzuen lehenbiziko zazpiak hoiek zerrendara izango. Gogoratu, ikusentzunezkoen panorama ikusi behar dugula, informazioaren esparruan, eta beraz, horren arabera aukeratu ondo ez da hori. Beste alde batetik, Wikipedian sarrera bana sortu beharko duzue, ikasle bakoitzak sarrera bat sortu beharko du, eta sarrera euskarazko Wikipedian izan behar da, jakina, ETB, ETB3, Euskal Irratia, Euskal Herria Irratia, Guri Irratia izan behar dira, eta zazpiko zerrenda osatu arte, jakina. Kalifikatzeko orduan nik pertinentzia, Ipurdi Irratia, Getxo Irratia, nahi duzuen telebista edo irratia, tokian tokiko irratiak edo telebistak izan daitezke, hoietariko bat hartu, zuen herriko irratia izan daiteke, demagun, eta sarrera bat prestatu Wikipedian sartu ahal izateko. Momentuz ez sartu, jakina, ondo idatzi, adibide batzu dituzue apuntetan, eta hoien arabera zuek ere idatzi nahi duzuena. Eta bukatzeko, hirugarren ataza honetan, norberaren telebista sortu beharko duzue, hau da, bakoitzak edukiko duen telebista, blogger zerbitzuan, blog bana sortu beharko da, eta telebista txertatu, Mogulusen bidez sortuko duzuen telebista txertatu bloggerren bertan, hau da zuen blogean. Mogulus aplikazioa erreza da, 3-4 minututan konturatuko zarete zein arraz sortuko duzuen zeuen telebista propioa. Programazioan gutxienez 15 minutu betetzeko bideoak egon behar dira buklean jarrita emanaldia osatzen. Eta gogoratu, script bat hartu beharko duzuela, hau da kodea, gero blogerrera eramateko. Zuzenean emititu nahi baduzue, jakina webkamera erosi beharko duzue, baldin badukazue askoz hobeto. Webkamerak gaur egun oso merkeak dira, 10 euro, 15 euro eta webkamera onak daude. Nire aholkua da Creative edo Logitech marka horietariko webkamerak erosten badituzue hobeto. Balioari buruz edo kalifikazioari buruz honakoa esan diezazueket alde batetik top zazpi zerrenda horrek kalifikazioaren erdia hartuko du ataza honetan, eta beste biak laurdeneko balioa izango dute. Hau da, Wikipediako sarrerak 125 hartuko du,
eta kalifikazioaren 25 beste laurdena norberaren telebista izeneko azpiatazak. Iraupenari buruz, aipa dezagun, 4 asteko epea daukazuela, ikasgelan esan dizudan bezala, urriaren azken asteko ostirala da epemua, beraz, denbora nahikoa daukazue, oso erreza den ataza hau betetzeko. Horrela, hasiko zarete animatzen, zeuen lana ikusiko duzuelako, nahiko praktikoa izango da, eta asignatura honetan gauza praktikoak egingo ditugu. Azken finean, teoria eta jakintza entziklopedikoa Wikipedian daukazuelako, ezta? Besterik ez, Gorka Palazio naiz, eta lehenbiziko ataza egin dezagun. Agur. Arratsaldeon, egunon, ez dakit noiz ikusiko nauzuen, baina dena dela badakizue. Kaixo, Gorka Palazio naiz, Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea, eta irrati eta telebistako informazioaren teoria eta teknika izeneko asignaturako nire ikasleentzat gauza batzuk aipatuko ditut ondoren. Kasu honetan, lehenbiziko ataza zein den, ataza edo ikaslana nola egin behar duzuen azaldu nahi dizuet. Top 7 izeneko atazan 3 gauza egin beharko dituzue. Lehenbizi eta baloririk gehien daukana, 100% zehazki, 150 hartzen du honek, top 7 izeneko zerrenda egin beharko duzu. Hau da, asignatura honetan baliagarrienak izan daitezkeen ziberguneak aipatu behar dituzue, zerrendatu eta arrazoitu bi lerrotan zergatik. Beraz, URL-a edo helbidea ipini behar duzue, baliabide bakoitzaren helbidea, ziberguneak izan behar dira, eta zazpiko zerrenda osatu arte jakina. Kalifikatzeko orduan nik pertinentzia hartuko dut kontutan, baina baita honako gauza hauek ere. Berritasuna, edukiak, zenbatasuna, kalitatea. Beraz, pertinentzia esaten dudanean, ikusentzunezko esparru horretako asignatura denezkero, ipintzen badiazue, prentsa testuzko, prentsari buruzko baliabide bat, argi dago ez dela izango oso pertinentea, eta beraz, kalifikazioa ez da horren ona izango. Gogoratu, ikusentzunezkoen panorama ikusi behar dugula, informazioaren esparruan, eta beraz, horren arabera aukeratu ondo ziberguneak. Ez batean egin bilaketa bat Googleen bidez, eta topatzen dituzuen lehenbiziko 7 horiek zerrendara eraman. Ez da hori. Beste alde batetik, Wikipedian sarrera bana sortu beharko duzue, ikasle bakoitzak sarrera bat sortu beharko du, eta sarrera euskarazko Wikipedian izan behar da, jakina, ETB, ETB3, Euskal Irratia, Euskal Herria Irratia, Guri Irratia, Lapurdi Irratia, Getxo Irratia, nahi duzuen telebista edo irratia, tokian tokiko irratiak edo telebistak izan daitezke, hoietariko bat hartu, zuen herriko irratia izan daiteke, demagun, eta sarrera bat prestatu Wikipedian sartu ahal izateko. Momentuz ez sartu, jakina, ondo idatzi, adibide batzu dituzue apuntetan, eta hoien arabera zuek ere idatzi nahi duzuena. Eta bukatzeko, 3. ataza honetan norberaren telebista sortu beharko duzue, hau da, bakoitzak edukiko duen telebista, blogger zerbitzuan, blog bana sortu beharko da, eta telebista txertatu, Mogulusen bidez sortuko duzuen telebista txertatu bloggerren bertan, hau da zuen blogean. Mogulus aplikazioa erreza da, 3-4 minututan konturatuko zarete zein arraz sortuko duzuen zeuen telebista propioa. Programazioan gutxienez 15 minutu betetzeko bideoak egon behar dira buklean jarrita emanaldia osatzen.
eta gogoratu script bat hartu beharko duzuela, hau da kodea, gero blogerrera eramateko. Blogerrera eramateko. Zuzenean emititu nahi baduzue, jakina webkamera erosi beharko duzue, baldin badukazue askoz hobeto. Webkamerak gaur egun oso merkeak dira, 10 euro, 15 euro eta webkamera onak daude. Nire aholkua da Creative edo Logitech marka horietariko webkamerak erosten badituzue hobeto. Balioari buruz edo kalifikazioari buruz honakoa esan diezazueket alde batetik top 7 zerrenda horrek kalifikazioaren erdia hartuko du atasa honetan, eta beste biak laurdeneko balioa izango dute. Hau da, Wikipediako sarrerak 125 hartuko du, eta kalifikazioaren 125 beste laurdena Norberaren telebista izeneko azpiatazak. Iraupenari buruz, aipa dezagun, 4 asteko epea daukazuela, ikasgelan esan dizudan bezala, urriaren azken asteko ostirala da epemua, beraz, denbora nahikoa daukazue, oso erreza den ataza hau betetzeko. Horrela, hasiko zarete animatzen, zeuen lana ikusiko duzuelako, nahiko praktikoa izango da, eta asignatura honetan gauza praktikoak egingo ditugu. Azken finean, teoria eta jakintza entziklopedikoa Wikipedian daukazuelako, ezta? Besterik ez, Gorka Palazio naiz, eta lehenbiziko ataza egin dezagun. Agur.